disfrutatu dute, eta gu ere majoari gara bai gozatzen eta disfrutatzen. Izaro gezurra dirudi, baina azken aurreko bikoteren txanda iritsi zaigu, ba? Ba, bai ala da, eta hauek ere majo gozatzera etorri direla ziur nago. Hirurako udalerria ordezkatzen dute, eta biak ere Tolosako udaberri dantza taldeko partaideak dira. Txalo bero bat, Xabier Artola eta Idoia Besadarentzat. Hortxe, isilkara txistulari taldearen kriseiua pieza hori ederki dantzatu dute, eta urrengo pizaren aurretik, beti bezala, datu pare bat, ez? Ba bai, alaxe da bai, Xabierrek eta Idoiak eta Xabierrek mende bat egin dute atzera, 20. mendera jo dute, eta garai hartako jantziak oinarri hartuta, originaletatik kopiak hartuta, ekarri dituzek aurrona hementxe ikusgai ditugun jantzi hauek. Bikote, harin-harinerako prest, aurrera ba, beharko diote.